Tolosako udalari eskerrak eman nahi dizkiogu eskaini duen laguntzagatik. Eta, kulturaste honen bigarren urtea da, eta, guraso eta eskolaren elkarlanari esker antolatu da. Sukaldaritza tailerra antolatu dugu, Berrobiko Iriarte jatetxeko sukaldaria den Felix Belaunzaran sukaldariak, menu bat prestatzen erakutsiko dugu. Haurreskuntzako eraikineko jangelan. 28, baita ere 5:30, baina oraingo honetan, ez da ikastetxean bertan izango, baizik eta topiken. Topiken eta gaia serioago, ez? Doluaren inguruan, izenburua hain zuzen da, bizitza, heriotza, dolua. Gure seme-alaben eta ikasleen bidelagun. Emailea, Izaskun Andonegi, bidegin taldekoa da, oso aditua gai honetan, eta gero, sorpresa bat daukagu, ez? Jarraian, klaun bat izango dugu gurekin, Virginia Ima, oilulari klaun taldekidea, sortzailea, eta orduan hitzaldia bukatutako honetan ikusi eta entzun duenarekin, beak egingo du klaunklusion bat. Urtarrilako eta 9an, kirolari inguruan egingo du beste hitzaldi ditxo bat. Bertan Luis Mari Zulaika izango dugu, Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle bat, kirolan aditua, eta pixkat gure nahiari izango litzake, pixkat kirola hartzen nahi da norabidea gehien bat eskola mailan da, pixkat horri buruz pixkat hitzeitia, ez? Balioan hitzeko gelan, Samanigon, HH-ko eraikuntzan, eta arratzaldeko 5:00 izango litzake. Ostiralean, urtarrilako eta 10an, pentsatu gendu pixka omen artean da jolasak eta pixkat egitea eta orduan pentsatu duguna izan dira Larramendiko auzoko parkean pixkat jolasak eta egitea. Bertan egongo dira aurren taldeka egiteko jolasak, gero egongo da txokolata da, eta arratzaldeko 6etan egongo dugu bertso emanaldi bat. Bertso afari bat egitea, animatu diren guraso eta irakasleen arteko bat, ez? Eta bertan egongo dira Bixente Gorostiri eta Unai Muñoa. Eta hori izango da Tolosako jubilatuen tabernan. Larun batea iristen geha, hilaren 11an ospatuko da eskolan, ate irikien eguna. Eta bertaratzen guztiei erakutsiko diegu gure eraikina eta gure proiektuen berri emango diegu. Hau 11etatik ordu batea izangoa. Atxaldean 3:30 San Blas auzora jungo geha. Bertako festak dira, eta erroskila ospetsuak dastatzeko aukera izango dugu. Udalak eskerrak eman baleko lizkiokela Samanigori, batetik kulturaste interesgarria hau antolatzeatik, eta bestetik aukera batetik parte izateko behintzat diru laguntza baten bidez. Jente kolako ekimenetan eta herriari zabaldu eta herriari atea iriki eta gizarteari eskintzeko adokatenak beti izango dute Tolosako udalaren laguntza.